Kaixo gorko bidean, e, azken aldian eskoitza iten ari den, audio betzeko tresna bat erakutsiko izuet. Vale, orduan tresna hau, hau da. Bale, e, adobe podcast jarrita gartuko zaizue, eta e, teorian, bideako betzeko, bueno, betzeko bastanteko e, tresna da. hau da erabiliko dugun aukera, vale, Estoy en una con audio bat. mp e, la I'm in a conference room with the window open and it's pretty echoey in here too. Not the best place to record audio, yet with enhanced speech, all of the background noise and echo is gone, as if I recorded this in a professional studio. Vale, está activa I'm in a conference room with the window open and it's pretty echoey in here too. Not Arigarria. Eh, arigarria. Nik ez dakit funtzionatuko duen, ez dakit berdin funtzionatuko duen, mm, baina narriarria. Orduan, nik dauzkat hainbat e bideo daukatenak audio bastante kaskatua eta horiekin probatuko dut. Lehendabiziko audioa orain sartu dut, eta ikusiko dugu ea nola funtzionatzen duen. Bale. E, hau da audio bat, e, batena hori horiretan grabatuak kalean eta mikrofon hori gabe. De hecho, hau izan zen e, audio bat, zeinak e, zeina entzutean esan nun mikrofono bat behar dut, porque eski horrela oso gaizkizu sonatzen du. Eta horrela sonatzen du, bere zaudiak. Oio, oio, nuestro santo presentamos este... vale, Ikusten da ez, pixka bat e, asuntoa Musika da, horregatik e, daukat kuriosia espezifika honekin Musika eta ezakit nola era ingo dion horrek Baina, e, ea, orain aktibatzen badugu Ikafisoko, niko bat itarra Ready to need whole stop so so we'll by yeah. yes. yes, seven of it. Up a bomb. Yep. Ready. Sick bad. You have bad. That's the only thing. Yes. Yes. Yeah. And I will just go. Vale. Arregita Garbi. Musica en sacos de valio. Vale. Interes Garria. Jaquita. Eta oren. Proba tu cuat. Veste video a tequín. Eh. A ver. Audio a. Topatzen, o sea, ber, topatzen bideo bat, e, audioa dana, baino ez dana musika nik berez horrelako asko uki beharko Bale, orain, bigarren audioa kargatzen nago, bale? Bigarna da e, pertsona bat hitz egiten bakarrik. Eta ber. Nik lehen probatu et, el eten bide batekin, eta el lehen eten bidea gire esan osondo gindu. Ni bakarrik nintzen hitz egiten, orduan, e, eh, pues, ikusi behar da. Agian gauza batzutarako du, beste batzutarako ez, eta kitu du. E, musikaren zako ez dirudi, eh, danik. Nik uste nuen, ka, kaleko soinua eta da, baina musikari asko erabiten dio. Orduan, mm, probablemente ahotsa bakarrik. Hombre, e, eh, de hecho, eh, voice recordings jartzen du, oza, berez, eh, <laughs> aipatzen duna, ahotsa bale? Be, bueno, elkarrezketetarako eta horrela pues interesgarri izan daitek. Ba, adibidez, eh daukat e, gogoa egiteko elkarrizketak eh azoketan ta horrela. Azoketan, ta ka eta ta zaratasko dago. Orduan, haien hor funtzione dezak. Vale, orduan ja egin du. Eta bueno, jarriko egu lehengo audioa prozesatu gabe nola vale? <tip> Kaixo, hemen mirai mangaberrikoa donostiatik zuzenean. E, enekorekin batera nago hemen, eta... Vale, entzuten da asko e, inguruko soinua, e, gira mikrofona gerturatzen denean, bueno, azten denean mirai hitz egiten, e, jisten e, asko inguruko soinua, baina, bueno, interesatzen zait, azirakoa, Kaixo, hemen e, mirai mangaberrikoa zuzenean donostiatik. Enek... Bale igual segundu batzuk tardatz e, Nekorekin Ekorekin batera, gaur, eneko donostiera etorri gara, jarri e, eta edizionezek e, preintza horreko bat egin duelako. Jarri eta edizionez da e, manga euskaraz argitaratzen hasi den e, argitaletzea, e, kabe sigiluarekin ateratzen ari dena. Bueno, hori zango lezuke gutxi era. Eh, Horretauk, a ber, ez dakit de, de dezepzionatu nauen. E, zen egia da gogoratzen dut egun hori, eta egia da oso oso oso, oso leku ekstremuan egin genula, oso egin genuen kreston zara eta pilaakin. Eta orduan, bueno, baina ez dakit nik asean, e emendik e, esperuna beste zerbait. Zan, the best place to record audio, yet with enhanced speech, all of the background noise and echo is gone as if I recorded this in a professional studio. I'm in... Eh, en izoratu, eh, profesional batean bezala, baina egia asko betu dula. Eh, agian ez duden erako balio, eta justo jarritut bia bide, eta biak ez dute, ez dute asko aldatu. Eh, baina ezakit, probatu behar da. E, nik kamerarekin eta probatuko ditut gauzak etxe barruan, edo probatuko ditut e, beste lekula saiago batzutan, porque eske benetan goberatzen dut egun hori, e, kostatut egun nesko aurkitza leku erdi lasai bat, eta, eta etzan lasai izan e, inolaz ere. Ba, bueno, e, Nei nahi balin bazo trasteatu da podcast.adobe.com. E, Ez da bereziki ondo atera ez dakit nik bideo honek emango dion gogoa jenderi trasdatzeko, baina bueno, e, iruditzen zait bastante ondo etorri daitekeela. Lehen probatu azkena azken bideoa, youtubera igoeten, azkena nahigoeten bideoan e oso ondo funtzionatu egia da. Nire gela nengola, mikroarekin nengola, bai, vale, ez da, ez da estudio bat, obviamente. E, eta, eta zaratak daude, baitare baino e, pues, e, lekula sei batean nengon eta oso ondo funtzionatu Oso ondo funtzionatu du. Eta orduan esan dut, bueno, pues, beste bide bat, e, esplikatzen nahu nola indeten. <laughs> ez da guzti zon da, Ba, bueno, e, nahi dunak, proatu pues, hemen dauka asuntua. Vale? Hale ba, esperoet norbait interesekoa iruditu espero esperoet trasteatzera animatza eta aurrengo hartzen.